azerketari helmugatik pasatzerakoan 3 buelta gelditzen zaizkie. 1925 metro. Gogoratu behar baita ere, urtero zaldila azterketa hau egin ahal izateko, noski babesle batzuk behar izaten ditugula eta noski aipatu behar eta dioten eskerrak eman behar beraien laguntza baitik. Gaurten ere, Sainfer eraikuntzak eta Construcciones Hogeira luku biketak izan ditugu babesle eta noski urtero bezala Mendexako udala ere bai, eskerra faureri urtero lasterketa hau ospatu ahal izaten dugu. Hemen datoz eta dana multzoan badirudi finalerako zailkapena nahiko garesti egon behar duela. 2 buelta gelditzen zaizkie momentu honetan. Urtez urte indarra hartzen doa lasterketa bada, parteetzak gero eta hobeagoa dugu eta bihar naiz eta Ribade Seian ohitura handiko lasterketa bat ospatzen den, batzuk nahiago izan dute ona etorri bertala joan baino Laredo aldetik etorri direnak bati bat ere. Bueno, hurbiltzen ari dira eta azken bueltan sartuko dira. Dena multzoan. Momentuz lehen pustoan, bat zenbakiarekin Perkus Mol. Leko batean errokatzen ari dira eta, bueno, badirudi, 3. posturako egon behar duela lehiarik biziena. Hemen datoz, lehen postuetako lehia nahiko argi dago eta 3. postua, bat zenbakia, 9, 15 zenbakia.